bigarren azaldoko bigarren txandari hasiera emateko Luzaideko ikastetxetik Anabel Elizondo berak egingo dugu hiru hizkuntza proiektu bat. Bueno, egun no? Iñaki Barzon arrazoia, hemen bertigoa, bada, izugarria eta takoiaren gainean gehiago. Bueno, ni erraten dizuet Luzaidetik etortzen naizela, Luzaideko eskolan irakasle aritzen naizela, baina batez ere jakin behar duzuen ni Luzaidarra naizela. Berez, proiektu hau benetako oso hunkigarria da. Tituloa, ikusten duzuen bezala, jarri dugu mugak gainditzen, eta hori egiten ari gara. Ikusten duzue argazki horretan, Arnegi eta Luzaide oso hurbil daudela, 2 kilometro eta erdi bakarrik daudela, eta erreka badute erdian. Hori da, fizikoki, muga egiten duena, baina badira beste motatako mugak, eta saiatzen ari gara muga horiek gainditzen, proiektua honen bidez. Bueno, gure proiektuaren helburuak hor daude idatzita, nahiko potoloak dira, baino errealistak baita ere badira. Ikusten duzuenez, jartzen du landa eremuko eskolak indartzea dela, eta hori da helburu oso garrantzizkoa guretzako, bai Arnegiko eskolentzako, guretako eta beste landa eremuko eskolendako baita ere balio duena. Gero, ikasleen sozializazioa erreztea, taldeak handitu egin dira, adin berberekoak baita ere gehiago daukagu, herrien arteko harremanak sendotzea, eta oso garrantzizkoa da guretzako, eta azken hamarkadan harreman horiek galtzen ari ziren. Orain nahi dugu honekilan berreskuratu. Eta hemen hizkuntzari buruz hitz egiten ari garen, aipatu dago baita ere, 3 hizkuntzen ikasketa murgiltzearen bitartez erreztea baita ere. 3 hizkuntza horiek dira, euskera, erdara eta frantsesa, 3ak. Eta azkenean aberasle kulturala bultzatzea. Erran dugun bezala, bi herriak nahiko ondoan daude, baina kulturalki ez hain ondo. Hain ondoan, barkatu. Beste bat, aztuko dut. Nik hitz egin behar dut batez ere antolakuntzari buruz. Nola antolatu dugun eskola. Azken 2 urte hauetan orain gaude 3. horretan. Pixka bat. Bueno, hasiera batean proiektu hau hasi zen 2015ean, ideia Frantziatik etorri zen, eta haien asmoa zen bilketa pedagogiko bat egitea Luzaide eta Arnegiko eskolen artean. Hori ikusi zen ezinezkoa zela egitea momentu hartan, eta hurrengo ikasturterako eztare, eta horren truke pentsatu zen egitea ikasle truke proiektu bat. Eta horretan gaude, egin zen proposamen bateratu bat, 2 administrazioen artean, eta hori eraman zuen bai 2 herriko udaletxeei, bai familiei. Familiek errandu zuten baietz, eta 2006-2007 hasi ginen proiektu honekilan. Gero, proiektua ez da jarraitu hasieran bezala, izan ditugu aldaketak. Adibidez, lehenengo ikasturtean Arnegiko eskola frantsesez egiten zuen bakarrik. Erdaraz eta euskeraz pixka bat egiten zuten, baina oso gutxi. Eta proiektuan sartzeko ezinen bestekoa zen elebiduna bihurtzea. Eta prozesu horretan daude. Lehenengo urtean, 2006-2007an, hasi ziren haur hezkuntzako taldekoekin, 3, 4 eta 5 urtekoekin. Joan den ikasturtean, lehenengo mailan zeuden. Orduan, joan den ikasturtean, lehenengo mailakoak baita ere gelditu ziren Luzaiden, urte batez, bero esplikatuko dizuet nola egiten dugun normalean, eta izan zen transizio urte bat, gelditu zen giza baliabideak hobe probesteko. Eta gelditu ziren baita ere lehen mailakoak Luzaide, Goizetan. Baina orain, ja daude 2. mailakoak,
eta orduan ja, lehenengo eta bigarren mailakoak gelditzen dira goizez Arnegi. Vale? Pixka bat erran nahi ez dela finko gelditu proiektua, beti berritzen ari gara. Bai? Proiektu honetan, egin genuen, egite baldin badugu, zerbait gehiago jarri dizuen, bueno, egin nuenean PowerPointa pentsatu nuen egitea, elebidtasuna nola jarraitu zuen Arnegikoak eta hori, eta zenbait zailtasunak gertatu zirela, ez, lehenengo ikasturte horretan. Eta bat izan zen, lehenengo proiektuan jarri genuenean, oso zaila zen, eta denbora oso gutxi genuen ez gainera indarrean jartzeko, ordutegia goizez ezberdina genuen. Haiek bukatzen zuten ordu erdi bat lehenago gu baino. Eta arratsaldekoa bai, arratsaldekoa saioak berdinak ziren. Hori ikusi genuen, maiatza ekainean aldera, profitatzeko gehiago gure proiektua, ordutegi eta egutegi amankomuna izan beharko genuke. Baina, klaro, maiatza eta ekainean zer egiten alduzu hurrengo ikasturterako, deus. Utzi genuen, eta joan den ikasturtean bai hasi ginen ja, ordutegi eta egutegi amankomuna proposamen bat egiten, irakasleen artean. Administrazioak jarri ziguten baldintza batzuk, eta horiekilan egin genuen proposamen bat familiei. Eta familiek baietz errantzuten, eta aurten hasi garaia ordutegi eta egutegi amankomun batekilan. Ordutegia dago berdin-berdina, eta egutegia neurria hundian bai, baina, klaro, badira hor langileen eskubideak respetatu behar direla eta festagun batzuk badituzte bereik bere aldetik eta gu beste gure aldetik. Aurten horrela hasi gara funtzionatzen eta jarraitzen dugu adibidez, antolaketa orokor horretan baziren bigai importanteak ziren garraioa eta jantokia. Administrazio bakoitza funtzionatzen du modu ezberdinetan eta momentuz administrazio bakoitzak arduratzen da bere ikasletaz. Gure administrazioak Nafarroko Hezkuntza Departamentutik arduratzen da gure aurren garraioetaz eta jantokiaz, eta Arnegikoak beretez. Momentuz horrela da. Orain komentatuko dizuet gutxi gora bera, antolaketa orokorra bai irakaslegoena eta ikasgaiena. Irakasle dagokionez egiten duguna da, sinplea dirudik, baino nahiko lan eskatu zuen honetara llegatzeko, egiten duguna da. Goizetan, Luzaiden elkartzen gara Luzaideko haur guztiak, ikasle guztiak, haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako, eta etortzen dira Arnegiko haur hezkuntzako ikasleak euskeraz egiteko eta 4 saio frantsesez egiten dute. Eta Arnegiko eskolan gelditzen dira Arnegiko lehen hezkuntzako ikasleak. Momentu honetan lehenengo 2 mailak dira elebidunak eta gainerakoak badira elebakarrak. Kontutan hartu zen lehen hezkuntza bukatzen dela 5. maila, ez 6. mailan egin bezala. Gero, arratsaldez, Luzaideko lehen hezkuntzako haurrak joaten dira Arnegira denak, eta aritzen dira frantsesez, arratsalde oso. Eta Luzaiden, Arnegiko lehen hezkuntza eta haur hezkuntzako guztiekin. Eta Luzaiden gelditzen dira Luzaideko haur hezkuntzakoekin, euskeraz egite. Irakasleari dagokionez, Arnegiko eskola badira 3 irakasle, 2 arruntak eta bat ibiltaria. 2 arruntak gelditzen dira, batik egiten du frantsesez, eta bestea lan egiten du euskaraz, elebitasunean dauden aurre horiekilan. Eta ibiltaria etortzen da egunero, goizero, Luzaidera,
aurrezkuntzakoekin lan egiteko, bai? Euskeraz eta aurrezkuntzakoei frantsesa baita ere ematen die. Eta gero, Luzainen baita ere bagira 3 irakasle, 2 arruntak eta bat ibiltari, eta 2 arruntak arduratzen gara, 2 arruntak eta peio baita ere dagoela ibiltaria dena, baina goizetan egoten da Luzainen baita ere, eta egiten dugu euskeraz, eta saioren bat erdaraz. Eta gero, peio ibiltaria dena, joten da arratsaldez Arnegira, eta ematen du Arnegiko irakaslei, lehen hezkuntzakoei erdara, eta gero, taldekatze ezberdinak egiten dute, frantsesa emateko. Hitz egiten dugunean, Arnegiko haurrak eta Luzairekoak taldekatzetan daude beti nahastuta. Kenduta, Arnegin ematen diren erdarazko saio horiek, beste guztietan daude nahastuta. Horrek esan nahi du Luzaideko aurrek 8 saio, eta momentu honetan dira 8 ordu, frantsesez egiten dutela. Berez, frantsesa lantzen dute atzerritar hizkuntz bezala, komillan artean, baino bada komunikazio hizkuntza eta beste gaiak lantzeko hizkuntza. Eta horretarako egiten dutena, erabaki zen, hor dauden irakasleen artean eta zuzendarien artean eta erabaki zen proiektuka lan egitea. Horrek errazten zuelako gure lana. Kontutan hartuz, ez daukagula hizkuntz proiektu bat. Orduan, horretan daude. Bueno, hori da, grosso modo, antolaketa, eski badira gauza asko gero egiten direnak eta hori, baina ezinezkoa, ez da, dena partea. Balorazioa oso positiba, oso. Erabat, 5 helburu horietatik, ari dira 5 ez dizut erraten lortzen zen, eta ez dira lortuko inoiz ez. Esan nahi dut, beti hobetzen aldira, beti, dira irekiak, oso irekiak. Berez, hortan gaude, lan gauza horietan eta hobetzeko nahia gure proiektua. Hor dagoen azken esaldi hori, orain zetorkizuna dagoen gure proiektuaren dako. Hasi zenean proiektua, Fari Familiar Bai Klaustroak egin zuten baldintza batzuk jarri zituzten, eta 2 oso importanteak. Proiektua iraunkorra izan behar zela eta malgua izan behar zela. Eta gure ustez, 2 ezaugarri horiek emango dute arrakasta proiektuari. Gu lanean jarraitzen dugu, dudarik gabe, gogoak ditugula jarraitzeko, konbentzituta gaudelako, eta batez ere gure herriek, gure familiek eta gure ikasleek merezi dutelako. Mila esker.